Gaurkoan, Zarauzko Udaleko Kultura Departamentuak sustatu duen kulturrekimen berri bat aurkezteko bildu zaituztegu hemen. Eta nirekin batera dago Fernando Llopis, kultura zuzendaria, ekimen horren xehetasun guztiak emateko. Arantxa Iturriak esan duen bezala, Zarauzek hemendikan aurrera eta urtean bukatu bitartean emanaldi batzuk eskainiko ditu. 8 ikuskizun urte amaiera arte eskainiko ditu Zarauzko Udaleko Kultura Departamentuak. Irailaren 18an Euskal Konpositoreak 2 ari laukotea arituko da. Irailaren 26an Ilalambrikak Baiben Produkzionex ikuskizuna da. Urriaren 16an piano bat bertxotan, Ainhoa Antza eta Jagoba Astiazaran. Urriaren 24an, Karrakela, Kilema Antzerki Taldea, Azaroak 20an, Koldo Amestoi Inbino Fabula, Azaroak 28 Txanmagoa Txantxetan izeneko ikuskizunarekin, Azaroak 18 Txatarreria Kiton, musika laukote bat, eta abenduaren 12an Zirko Iluna Hotzmuga Teatro arituko da. Hala, 2 multzo antolatu ditugu, bata aurrentzat, hau da familia moduan disfrutatzeko, eta bestia heldu eta gazteentzako. Guztira 8 emanaldi emango ditugu. Eta horretarako sortu ditugu bi abonu, bata familiarentzat eta bestia helduarentzat, eta izango dira salgai sarrerak sueltoak baldin erosten badira 5 eurotan salduko dira, eta bonoa erosteko 4 ikuskizunak ikusteko 15 eurotan salduko dira. Baitare, honen bitartez, azaldu nahi dugu kultura Zarautz logo berria, eta sortu dugun ikuskizunetarako eskuko programa, eta banatuko dugu egun hauetan jendeen artean. Ekimen honek helburu bikoitza duela esan daiteke. Batetik, Zarautz kulturreskaintza egonkor batez hornitzea, eta bestetik, publiko guztiengana iritsiko den eskaintza bat osatzea. Aurrekin datozen familietatik hasi eta pertsona gazte eta helduetaraino. Jakina da, kultura herritarrei gerturatzea gure kezka nagusietako bat dela, eta ekimen honen bidez, zarauztar eta kulturaren arteko harremana estutu nahi dugu. 2009ko azken lauhileko honetarako programazioa prest dugu jadanik. Musika, antzerkia, musika komedia eta magia eskainiko dizkiguten 8 emanaldirekin. Aipagarria da, Zarauzko arte eszenikoen gune berriak ateak iriki bitartean, emanaldiak Lizardi antzokian garatuko direla.